Nik nahi dut telebista normal bat, telebista publiko normal bat. Zer esan nahi dut horrekin? Ba, esan nahi duena da, publikoari zerbitzu egingo diona, ez alderdi politiko bati, gizarte bati, gizartea saiatuko dena integratzen telebistan, oso telebista vertikala daukagu, telebistak orain badituzte erramientak, eta badituzte abilesiak, eta badituzte aukerak jendea gehiago integratzeko, partizipatzeko telebistaren bueno, a programazioan eta horretan, ez da, parte hartzeko, askoz ez interaktiboagoak izan daitezke orain telebistak, ez da, alde batetik partizipazioa, beste alde batetik, zera, zerbitzu publikoa garantizatu behar da, eta beste alde batetik nik uste dute, konpromiso handiago bat izango lukena euskararekin, euskal kulturarekin, euskaldunguarekin, euskararen komunitate linguistikoarekin, ez da. Eta ikuspuntu horretatik behiratuta uste dut, badaukala euskal telebistak zeregin importante bat, eta beste guztien artean, ez da kite importantena, baina importantea da, euskal telebistak, euskarazko telebistak, euskarazko irratiak asumitzea, beraiek direla Euskal Herrian enpresa informatiborik handienak eta indartzuenak, eta hor lidergo bat asumitu behar dute. Hitz egiten dugunean euskarazko edabideen sektoreari buruz, Euskal Irrati Telebistak onartu beharko luke bera hor dagoela, sektore horretako partaide dela, eta berari dagokiola hor paper importante bat jokatzea. Eta horrelako, ez dakit, egitura malgu bat sortzea, elkarbizitza, bueno, pues, egokitzeko, sinergiak aprobetsatzeko, ez dakit, industrialki eta ekonomikoki ahula den sektore hori antolatzen laguntzeko eta bide berriak esperimentatzeko elkarkidetza horretan edo zera ez, sintonia bat eraikiz eta aurrera eginez hor, ez da. Orain arte Euskal Irrati Telebista oso ajenoa izan da, eta oso ingenua behar bada, oso kanpotik ikusi du sektore hori, ez da, eta uste dut, hurbiltzeko zubiak eraiki behar direla, eta zubi onak eraiki behar direla, bai. Olako telebista nahi nukenik, olako irratia nahi nukenik.